urte egunez egun, 2001ko uztailaren 24an, 22 urteko gudari gazte batek bizia eman zuen Euskal Herria bizi dadin. Bizia eman zuen Euskal Herriaren independentzia eta sozialismoaren alde. Herritar Batasuneko militanteok omenaldi xume bat egin nahi diogu Olaia Kastresanari. Olaia, nire borroka bururaino eraman dinagu. Ez dinagu amore emanen, harik eta independentzia eta sozialismoa lortu arte. Harik eta Euskal Herria independente, sozialista, birbatu eta euskalduna izan arte. Eta haratago joan da, harik eta Euskal Herria libre eta bere buruaren gabe, klaserik gabe, estaturik gabe eta patriarkaturik gabe, libre bizi arte. Eusko gudariak gara, Euskara eskatzeko, Gerturi daukago dola berean ez emateko. Eusko gudariak gara, Euskara eskatzeko, Gerturi daukago dola berean ez emateko. Irrintzi bat entzun da, Benito Torrean, Oazen gudari da nokik urriñan atzean. Irrintzi bat entzun da, Benito Torrean, Oazen gudari da nokik urriñan atzean. Gurrean kondenatu, internazionala jendearen nadir. Olaia, bietan jarrai. Gora gutarra. Gora Euskal Herria eskatuta. Gora.